gaude, gazte informaziorako bulegoan, eta, bueno, orain gondan orkestan deguna da, amaika gaztek Ekuadorera eginen unbidei bat, ogei egunez, eta, bueno, Ekuadorreko zonalde txiki bat ez nahiteke egon ginela, izan zela gu egon ginena, baina, ba, bueno, horri ikutsi genitugun errealitate ezberdinak eta amaika izan ziren, eta, bueno, hemen egin bat, argazki eta QR-en bitartez eta galdetegien bitartez, ba, bueno, zuei ezagutarazteko asmoa dukagu.